Si pots, ocupa't el pirata. Si pots, ai, pare, quin era d'ell. Si pots, falta diner i càntic. Calla, que li dic, que li arença. Eta beste urte betez, hainbat eta hainbat gauza izango ditugu lau egunetan zehar hemen txauzoan. Kontzertuak, antzerkiak, jolasak, eta nola ez, zuekin igaro nahi ditugu egun berezi hauek. Ez ala horrela zipot. Noski baiet! Arratsaldeon, eta mi ester Bruseko jai batzordeari, sari hau emateagatik gure ikastolari, Zurriola ikastolaren ordezkaria gera, gurasoen elkartea, Olarrizu taldea, eta Zurriolaren izenean, ba, mi ester ore honengatik. Kontutan hartu behar dugu, ikastola Gros auzoa gabe gutxi izango zela, beraz, mi ester Gros auzoari eta mi ester omenaldi honengatik. Mi ester zuen!